Nafarroko etxeetan urtean 84 kilo elikagai alferri galtzen dira pertsonako eta horrek esan nahi du 5 elikagaitik bat zaborretan amaitzen dela. Nafarroko etorbidea lurperatzea eta oinezkoen lehentasuneko eta naturalizatutako erdiko espazio handi bat sanduzelai eralditzeko funtsezko elementuak izanen dira. Desgaitasuna duten 130 adineko baino gehiago ibiltzen dira trizikloz Iruñan barna udalak antolatutako ibilbide terapeutikoi esker. 5 artistaren sormen lanez osatutako mapa munditarra 2025 gau argituak erakusketa Ziudadelako mistoen eraikinean eta 6. kaxerna egonen da ikusgai azarora bitartean. Pasaden asteburuan Pirinioetako beia zindarik onenaren hiriburua bihurtu zen Elizondo. Aroztegiko elkartasun komiteak batzar ireki eginen du urriaren 1 Elizondon. Etxe bizitza merkatu tensionatu eremua izendapenaz eta alokairu bolsa zaritzeko topaketa eginen dute Elizondon urriaren 2an. Urtero 57.000 tona elikagai botatzen dira zakarrontziran Nafarroko etxeetan eta horrek esan nahi du 5 elikagaitik bat zaborretan amaitzen dela. Guztira etxeetan 84 kilo alferri galduko lirateke pertsonako. Nafarroko gobernuaren eta Eurostaten datuekin hondakinak prebenitzeko eta ekonomi zirkularra bultzatzeko bulegoak egindako kalkuluaren arabera. Zifra horiek erreferentziazko oinarri urtearekin 2020 alderatuz gero. Ikus daiteke udal elikagaien hondakinak 12% eta 9% jaitsi direla tonatan. Jaitsiera horren ondorioz Europako helburua lortzeko bidean da Nafarroa. 2030erako 130% murriztea pertsonako elikagai hondakinak. Helburu hori 2025ko otsailean adostu zuten Europako Kontseiluak eta Parlamentuak. Irailaren 20 betetzean ospatzen da elikagaien galerari eta alferri galtzeari buruzko kontzientziazioaren nazioarteko egunarekin bat etorriz Landagarapen eta Ingurumen departamentuak orekan Nafarroko ingurumen kudeaketaren laguntzarekin herritarrei zuzendatutako komunikazio kanpaina bat abiarazi du. Elikagaiak alferri galtzeari buruz kontzientziatzeko eta praktika arduratsuagoak sustatzeko. Uste da elikagaiak alferri galtzearen zati handi bat etxeetan gertatzen dela. Horregatik komunikazio kanpaina elikatze katearen fase horretan zentratu da. Antolatu zure hozkailua murriztu alferri galtzea leloa duen kanpaina ostiralean hilako 26an hasi zen, Carlos Hirugarrena etorbidean. Ekintza horretan Trokolo antzerki konpainia kalera atera zen hozkailu mugikor batekin, herritarrak behar bezala antolatzera gonbidatzeko eta alferri galtzea murrizten laguntzeko. Horretarako, hainbat aholku eman zituen ala nola apalik hotzenetan haragia edo arraina bezalako elikagaia jartzea. Lehen hozkailuan sartzen ziren elikagaiak lehen atera behar zirenak. Zirela adieraztea edo iraungitze data eta lehentasunezko kontsumoa bereizten jakitea. Sanduzelaiek Nafarroa etorbidea lurperatuta ikusiko du auzoaren parean. Juaristi doktoretik Kanalejo eta Reparaz doktoreak bat egingo duten lekuraino, trenbideraino iritsi gabe. Lurperatze horrek oinezkoentzako eremu zabal bat sortuko du funtzio anitzekoa eta naturalizatua eta auzo erdiguneko biribilgunearen hesiak zatitzen duen 4 kuadranten arteko lotura izango da. Jarduketa horiek sanduzelai eraldatzeko gauzatu nahi den proiekturako oinarri gisa aukeratutako ando proposamen berdearen parte dira. Eraikinen arteko zementuzko espazioen birnaturalizatuzio eta trafiko auzoko kanpoko kaletatik zirkuitu perimetral batera eramaten dira proposamen horren beste alderdi nabarmenetako batzuk. Hirigintza gerentzia asteazkenean ezagutuko du OFS Arkitek eta Sertekna enpresei jarduketa plana idazteko kontratua eta lurperatzea gauzatzeko proiektu eslitzeko proposamena. Prozedura negoziatuaren bidez martxoan lizitatu zena. Kontratuak 2026 urtearen amaierako data ezartzen dio enpresa esleipedunari lan horiek egiteko epe gisa. Horrela, kalkulatzen da 2027an jarduketak egiten hasteko moduan egon litekela.
Lurpeko bideak zirkulazio errei bat izango du noranzko bakoitzean eta ez da elkargunerik egongo. Kalkuluen arabera, lurperatze horrek Sanduzerai biribilgunea zeharkatzen duen trafikoren 70% eta 80 artean ken dezake. Trizikloz egiteko ibilaldi terapeutikoak Iruñeko udalaren proposamena da. Adinekoek edo desgaitasuna dutenek egunerokotasunetik atera eta hiria bertze modu batean ezagutu dezaten. Aurten 10 bat zentrok egin dute bat egitasmoarekin eta horri esker 130 lagune baino gehiagok Iruñan barnako ibilaldi paregabez gozatzeko aukera izan dute. Irailaren 15 urriaren 3 arte, Iruñeko udalak 76 ibilaldi antolatu ditu. Iruñeko bizikletaz adinik ez elkarteko 25 voluntarioren elkarlanari esker. Voluntario horiek arduratu baitira trizikloak gidatzeaz. Parte hartzen duten 10 zentroetatik 4 adinekoen egoitzak dira eta beste 5 desgaitasuna dutenei arreta emateko zentroak. Ordu erdiko ibilaldia dira gutxi gora bera eta parte hartzailek aukera paregabea dute mugitu, paseatu eta hiriko berdegunez gozatzeko ala nola, Takoneran, Ziudadelan eta Argaren pasealekuan. Halaber erdigunean barna ibili dira Gazteluko plazan, Sarasate pasealekuan eta Zaldi Xurian bertzea bertze. Hain zuzen ere, erabiltzaileekin adostu goi da ibilbidea une berexia baita haiendako. Hala esaterako parte hartzailetako batek txantrean barnako ibilaldia egitea eskatu zuen, izan ere bertan bizi izan zen eta aspaldien ez zen auzora joaten haren egoera fisikoaren ondorioz. Egitasmoaren leloa aurpegian haizea sentitzeko eskubidea da eta egunerokotasunetik ihes egitea du helburu. Erabiltzailek egoitzetan edo zentroetan baino ez baitira egoten haien baldintza fisikoak direla eta kausistika askotariko da erabiltzaileen baldintza fisikoen araberakoa, baina proposamenari beti begi onez egiten diote harrera. Parte hartzaileen emozioa agerikoa da, batzuen kasuan kanpoan egiten duten ibilaldi bakarra baita. Iruñeko udalak bere gaina hartu du triziklo gidari voluntarioen prestakuntza. Biciclistas de Corella elkarteak eman du prestakuntza eta ibilaldiak egin ahal izateko udalak elkarte horri alokatu dizkio trizikloak. Iruñeko bizikleta adin guztiendako mugimenduak triziklo propioa bat izatea du helburu. Horrek ahalbidetuko baitu egitasmoa urteko beste sasoi batzuetan antolatzea eta ez soilik mugikortasunaren astearen ekitaldien barruan. Bos sortzaileren lanez osatutako mapamunditarra 2025 argiz beteriko gauak azaroaren 16 bitarte dago ikusgai Ziudadelako mistoen eraikinean eta 6. kasernan. Mistoen eraikineko 2 solairuetan sormen lan hauek daude ikusgai. Xabier Erkiziaren Non dire niente, ezer esan ezer. Regina Jimenezen dizdiratxoak eta zurbilak, erraldoiak eta nanoak. Leire Lakuntza Mirandaren Maitasuna garra maitatu armatu eta Rosa Tarrasen Gau xuriak. Kaxernan berriz Lois Patiñoren izarrerailea dago ikusgai. La Caracola kultur elkarteak antolatzen du mapamunditarrak urteko proiektua eta Lisandra Baurez da erakusketaren zuzendari eta komisarioa Iruñeko udalaren laguntzarekin. Halaber, erakusketa aurkeztu dute Maider Beloki Unzul kulturako jaietako eta kirol zinegotzi ordezkaria Alessandra Baurez zikloaren komisarioak eta aurtengo erakusketan parte hartu duten Rosa Tarras eta Xabier Erkizia artistek. Aurtengo arte bisualen mapamunditarra proiektuaren izenburua gau argitua da. Forma eta narrazio berrien bila gauean murgiltzen diren erakusketak, proiekzioak eta topaketak biltzen dituen zikloa. Iruñeko eta Iruña inguruko zenbait espazio kultural eta erakunderen lankidetza sare bati esker antolatzen da ziklo hau. Asteburu osoan zehar Pirinioetako behi aziendarik onenaren hiriburua bihurtu da Elizondo. 100 pertsona joan ziren larunbatean eta igandean Galtzorian egon zen eta Azpinako Naspiren lanari esker berreskuratu den abere arraza horren
200 bat abelburu bikainez gozatzera. Igandean, Nafarroko txahala dastatu izan zen aberen enkantea egin zen eta Pirinioetako behi hazienda hautatuaren enkante nazionalaren 36. edizioko sariak banatu ziren. Urruxetan, 8-12 hilabeteko bigantxetan Juan Antonio Ustarroz Senosiaingoa izan da irabazlea. 12-18 hilabetekoa Aitor Arana Arrasatekoa, 18-24 hilabetekoak Arbaitza Anaiak Orozkoak. 2 urteko Urruxetan Javier Iraizoz Azozekoa, 3 urteko behiak Jon Koldo Bikandi Iurretakoa, 4-6 urtekoa Josu Ostiz Olagokoa, 6-8 urtekoak Jon Koldo Bikandi Iurretarra, 8-12 urtekoa Juan Jose Iñarria Erratzuarra eta 12 urtetik gorako behietan Juan Antonio Ustarroz Senosiaingoa. Zezen saridunetan 12 hilabete artean Jon Koldo Bikandi Iurretakoa izan da irabazlea. 12 eta 24 hilabete bitartekoetan Arbaiza Anaiak Orozkoak, 2 eta 4 urte bitarteko zezenetan Angel Michelena Iruritarra, eta 4 urtetik gorako zezenetan Javier Iraizoz Azozekoa. 80 euroko sari bereziak eta buru honenaren garaikurra ere banatu dira. Jon Koldo Bikandi Iurretakoa, inseminazio artifiziala, I.A. Aitor Arana Arrasatekoa, Iñaki Alkorta Azpeitiarra, indize genetiko onenak dituen Zezena Orozko, indize genetiko onenak dituen emea Jon Peio Francisco Enea Luzaidekoa. Iñiguez García de Ulate Zudaire, ustiapen ugalkortasunaren saria. Ariz Girones Urrezko Salinas. Baztango sari honena baztanentzat izan zen Ternera de Navarra sari bereziak Roberto Armendarizek eta Sat Azantzak irabazi zituzten. Aroztegiko elkartasun batzordeak batzar irekia eginen du Elizondon. Nola eginen diogu aurre errepresioari galdera abiapuntu gisa hartuta herritar guzientzako bilkura irekia antolatu du Aroztegiko elkartasun komiteak Arizkuneneako sabaian 7 herritan. Irailaren 19an jakinarazi zuen Nafarroko auzitegiak Aroztegiko 7 auzipetuen kontrako epaia eta gartzela zigorraz libratu badira ere, 7 artean 62.000 euroko isun ekonomikoa ordaindu beharko dute. Horrela, irailaren 22an sententzia baloratzeko prentsaurreko masiboa deitu zuen Aroztegiko elkartasun batzordeak eta epaiaren argi ilunak agerian urteaz gain, ozenki errantzuen denen lurra defendatzeagatik bortxa eta derrigorrez delituengatik kondenatzea 1.000 euroko kalte hortaina eta 62.000 euroko isuna pagatzera kondenatzea ez da bidezkoa ez da onargarria ere. Oraingoan urriaren 1an, arratsaldeko 7 Arizkuneneako sabaian, errepresiori nola aurre egin mintzatzeko mahai ingurua antolatu du komiteak. Nafarroko gobernuaren etxe bizitza zuzendaritza nagusiak hitzaldia programatu ditu Nafarroko 6 udalerrietan, hoietako bat Baztanen izanen, eta hitzordua dagoeneko finkatu da urriaren 2an arratsaldeko 6 Elizondoko Arizkunenea kulturretxean. Sarrera libreko bilera hontan 2 gai nagusi jorratuko dituzte alde batetik Baztan merkatu tensionatuko eremua izendapenean sartuta egoteak berekin dakarrena. Bete beharrak eta eskubideak eta bertzetik Nafarroko gobernuaren alokairu bolsari buruzko informazio zehatza zabalduko da. Lehenengo gaiari dagokionez, Nafarroan merkatu tensionatu eremua izendatu den 21 udalerri hoietako batean bizitzak zer suposatzen duen azalduko dute, baita etxe bizitzen jabek eta errentariek udalerri hoietan dituzten bete beharrak eta eskubideak ere. Bigarren gaiari dagokionez, beren etxe bizitzak alokairu bolsaren esku uzteagatik jabek dituzten bermeak eta onurak azalduko dituzte. Hala nola errentaren kobrantza puntuala, gora beren kudeaketa, asegurua, diru laguntza baten kobrantza edo zerga murrizketak. Gisa berean bilera hortan, denbora tarte bat eskainiko zaio etxe bizitza lagapenaren gutxieneko baldintzak errepasatzeko. Etxe bizitzaren tipologia, beharrezko ziurtagiriak, komunitatearen aseguru edukitzea edo lagapen horren iraupen urtean.